Dakigunez, bain dela 14 urte hemen ez dauden bi neska juntzian klubea, eta esan ziren neskan playeroak ez dela. Eta sortzeko, 8 ekipo gutxienez izan berko zuela. Orduan bi neska hauek, behen kabuz kartel batzuk atea zituzten, juntzian, Zarautzez aparte, Azpeitira, Orilloa, Zumaira, Azpeitira beste herrita juntzian, kartela jarri zituzten, eta pixkanaka jendia bere kuadrian bere inguruan, ekipoak sortzen juntzian. Kontraiak izan arren, 14 urte hauetan hau mantendu ahal izateko, transmisio batean da generaziotik generazioa, orduan disfrutatzea, nahiz eta konpetizio bat izan, gozatzea jotegea hondartza, desberdina hondarretan jolaztu edo beste toki batzutan. 14 urte edo pasadia sortu zianetik neskan playeruak eta hor jende asko ibili da, eta nahiz eta gu bakarrik egon hemen, sari hau neska guztiantzat. Urte hauek guztietan ibili dira neska guztiantzat.